Vale, bueno, nire izena da Eider Sánchez Ugartemendia, Bidasoa konpainiako kantinera. Irakaslea naiz berez, oraingoz ez nago lanean hortan, haurtxoko batean nago, informalagoa, eta bueno, ikasten lanean, pixka denetatik, eta oso pozik nago. Martziala guretzako beti izan du dira urteko egunik politenak, txikitatik ezin haute hola, eta karo, aurten kantinera bestela tetzea izan du daia, elbun, oso pozik gabe denak. Ni egia esan, lasain egon, aurten, zen egon ja mentalizatua, ez nintzelateko, txasko ez zera amateko ez, eta aurrek urtetan nire aurkeztu nintzen, eta gelitzen zera pena batekin, esan nola, mentalizatuko naiz ez, eta gerokoak ez. Eta euki genuen justo bazkarian, nire zeban urte betetzean, esan genuen, eskusa ba juntarnos, eta etortzen badie, mira, genial, eta ez, baitari ospatzen dugu urte betetza, eta listo. Eta orduan gu ginen, como si nada, maia jartzen ez dakiz, eta ni negon amonakin hitz egiten. Eski emozionatzen izan duzan. Eta batean, ikusten duen eramazten dela negarrez, jo. Zaizea. Gu ginen, dugu zelaia bat Bidasoan, orduan, karo, etorri zidanean ikusi genuen, ez da ginela etxe barruan ez. Nera batean negarrez hasi zen, jo. Zaizea, ama. Giratzen naiz, eta ikusten ditut kanpainiako denak etortzen, eta harin plan, ez. Nizaten, ez, badoazte beste toki batera, imposible, nien egon, plan. Eta ja, sartu ziren, nien egon, eta nire gaitan, plan, venga, segi, nien egon. Ez duen espero, eta mundu guztia etorri zan, gainera jende pila bat, ez duen espero, nien egon, txorotuta. Eta denak superpozik, claro, familia guztia, gero etorri ziren lagunak, eta superondo. Bale, egunero nabil zerbait egiten. Edo botekin, edo kesi proba moinetak, adibidez kantinera trajea ja probatu dut, txukundu jate gutxi gora bera, atzo eukinun bigarren proba, eta ematen du bertigo, wow. Eta gutxi gora bera, makillaje ere pentsatuta dut, hilean kontuak bai, soinekoren bat erosi dut, baina, saiatzen ari naiz, poliki juten, disfrutatzen, gero segituen pasatzen da. Baina, gutxi gora bera dena bideratu eta superrondo, ari date laguntzen denek, primera. Duitugu, 3 entxegu dugu, jak 18an, aste azkena dela uste dut, 20an, hauek bilek han Bidasoan, alundan, eta gero dugu ja entzaio general hemen 25an. Orduan nago pixkatu urduri, zesaten dut jo ditut bi ensaio, han, azkena etorriko dire, auzoko jendea eta nire laguna, eta gero ditxiko da 25 eta izango da, como, pum! Eta alde hortatik nago gogotxu, ja, ari gera egiten hainbeste prestaketa, eta da, como, venga, noiz iritsiko da, ez? Eta ikusita joi asko ensaioak esaten dizuela, han alundan azkenean gera gu. Guango jendia eta orduan da, como, so goxua. Ez, eta gero, gero 25 ikusiko da, baina super gogotxu nago, bai. Nik entsaio general ikusten dut beti. Beti, edo galtzen inoiz. Igual du eurila, beti. Eta hori, dakat pixkat urduritasun hori izatea, batean nago 3 erdian hemen jende guztiakin. Baina nik uste izango dela sopolita, gainera etortzen die justo nire etxera, nire bila, ordu nik uste izango dela superpolita. Eta azkenean ja da, como, pum, jazta. Hor zaude, ensaio general, ja. Nik uste oso ondo. Igual hasieran pixkat urdurigo, nik uste baietzen oso urduria naiz. Baina gero nik uste... Eski jende oso jatorra da, orduan, mira. Kantinera eguna eskere iritsi zait superpolita. Saiatzea ikusten Paseo Kolonen ensantxetik kalek eta hurbilen, baina lagoten dena inbeste jende, Eta justa horten larun bata dala uste dut, ez orduan. Esperot kriston jendia, egia esan. Eta superrondo. Soinekoa ja diseinatu dugu, ja dago martxan, eta ni nago superpozik, egin dugu soineko bat superpolita, gainera sentitzea dela niretzat egina, es como, wow, super emozionantea, eta gogotxu egia esan, ikuste dut dela egun bat oso berezia, gure artean ere kantiren artean, ja ikusten gea paperan sartuta, ez Espainia gorrilla, txapela, zakize,
oso gogotxo espero dut. Gustatzen zait izugarri, niri revista eguna, iruditzen zait dakala seriotasun punto bat, baina nire daka punto bat oso hunkigarria dena, ez? Zaila da, azkenekoa da, plan pistoletazo de salida, ja. Eta, bidasoan justo, niri iruditzen zait superpolitan, gaude denak alundan, gaine denak txuriz, ez dakit. Oso polita iruditzen zait. Eta ikusten dituzu gainera hor zalditegiko guztiak etortzen handikan, ez dakit. Nik uste gogo naizela, negarrakin aguantatzen, oso polita da, bai. Nik espero dut 29ko revista bizial izatea momentuan, ez, egotean plan, gaur da revista. Eta gero ja bukatzen ja pentsatzea 30 arte bestela erotuko naiz. Ze gero kara da revista bukatu eta etorri bargea barrika jartzea bandan, ez dakize, ordu nahi dut hori lehenbailen egin, eta saiatu lo egiten. Ze gelditu gera gutxi gora bera bostak aldera bidasoan, orduan, karo. Jaiki bar naiz goiz, orduan, saiatuko naiz lo egiten, tila bat hartu. Eta prestaketak egiteko, sortea dakatze pelukeria eta makillaje egiten didate etxian, orduan, hori ere errazten didate. Etorriko zaita mona, azkeneko puntaditak ematera, gero izebak lagunduko na bota jartzen. Egongo gera pixkat erotuta denak hor. Baina, denborakin jungo geha. Bai, mundu guztiak esan dit, daukadala kriston zortea goizeko ibilaldi horregatik. Osea, esnatzen geha goiz, baina gero pena merezi du nik uste baietz hor ikustera batatzen da neguzkia, gu oinez horrara hartzen dugu behobia, gero hartzen dugu azken portu, ez dakit. Iruditzen zait momentu bat superpolita, gaineran bidazoan dago pake bat, juten zait entzutzen dire txoritxoak, eta ez pake hori nolabait puskatzea gure musikarekin, nik uste irudituko zaila superpolita. Ez mundu guztiak esaten hau, jo, handikan oinez, ke bat, horriko nintzen egunero handikan oinez, ze polita. Eta urtero ikusten dugu txiki-txikia naizenetik familiak alardea hasten, arrankada ikusten dugu hor San Martzian aldapan. Eta nik esan diet, aurten ere hor nahi ditu dela denak. Niretzako da behar kornetina entzun, eta eske, pasada bat. Orduan espero ditut nire familiakoak, nik uste jasiko naizela negarrez kornetina entzun eta fum! Niretzako da hori txikitatik momentu bat, zatu zula, jazta, hasi gera. Gero Junkal Elizara ere jatxiera hori ze polita, eta gero baita justo bidasoak dakala Irungo bandera, hori guztia, esatet, ardura, baina baita ere ze orea, ze polita, ez? Eta gero San Martzialen mendian horri iten deguna boto, ez dakizte, ikusten dut urtero, igual dit eurila, igual dit urtero igotzen nahi txiki-txikia naizenetik, eta nik uste aurten izango dela ja. Esan bezala igotzen naiz urtero. Baina urtero da urtero. Txikitatik igual zaite eurila, beti, hartzen dago autobusa eta bagoaz. Eta dut gogo pila bat. Azkenean da beste toki batetik ikustea, ez? Egoten zea hor tokia hartzen, kesi jentea ben. Eta urtean hablan, ala, nire ikustera, ez? Nik uste izango dela superpolita. Handi dati igual, hankak nekatzen zaizkigula hori xeita, orduan nahiz pentsatzen, benga, behatzen mugitu. Eta ez, dire aholku txoro batzuk esaten dizkizutela, adibidez, mendian, hanka mugitu, ez dakize, botoan, no sé, como, ez dakize, orduan, dire tegi txikiak, ari naizela buruan sartzen, gero ja, analik eta beren egoteko, baina nik uste super ondo disfrutatuko dudala, eta nik ikusten dira, ja, momentu hortan, negar eta negar. Nik uste arratsaldean egongo naizela en plan, ai, ja bukatzen ari da. Piskat, egia da, goizan igual zaudela urduri ego, plan, nik uste igual arratsaldean hartuko dela askoz lasaiago, ez ja bazkaldu dugu denak elkarrekin, nago rekargatuta energiakin. Eta, gero, kale nagusia geiztea, imaginatzen dezu izango da, Jesus. Gogo handikin espero dut, gainera lagun batzuk balkoian egongo dire. Orduan, guau. Nik uste egongo naizela, plan, ja bukatu da. Eskerra gero dugula merendola, ez dakize, azken alduzu, amaiera gozo bat, ez, zure familiakin, zure konpainiakin, lagunekin.
Baina nik uste gogo naizela, askok esaten dute kriston hankeko mina, nik uste naizela ez da enteratuko. Gogo naizela hain, en mi mundo, jo, bai, nik uste pasako zaidala hola. Ai, eskerrik asko, oi, ze ondo.